Badakigu ez dela lehenengo aldia Tolosa etortzen zeatela bisugu prestatzea. Hala da, Orio eta Tolosa alkarrekin hermanamintu egin dodo, alkarrekin oso ondo konpontzen dira, udaletxe aldetik eta gainuntzen bai, jende pila bat etortzeko Tolosa aldekua Orio aldea, Ondartza aldea eta restaurantetare bai, eta harremana oso onako alkarrekin. Eta zer moduz dijoa bisiguaren festa? Oso ondo, jende pila bat do, dana bete zamarto do, gaur gabeako bilarkore bai, gaur guardina jende asko onda, eta bisuak oso erragailea zen, tarifako bisua da, gaur egunen merkauan don bisuik onena. Bisua prestatzeko sekreturik baldezue? Bueno, bisua prestatzeko ez sekretu hondik bat da, bihar da kalidade ona, eta gero hemen leheno kostalden bisu asko zeon itxaso hauetan Kantabriko aldien, baina gutxi dut. Oan bisu gonena da, tarifako bisua Atlantikoa da, hotza da, eta bisua etortzen da oso ondo, eta genero ona etortzen dena erreza da prestatzen. Orduan, bisua prestatzeko, honena da, bisua fresko etortzen da, amuekin banaka harrapautakoa, eta gero hori ebaki bi itxixau, bizkarren erdi-erdin, olio pixkat ematixau, eta gatz larria eta jarri parrilan, eta gero 10 minutu alderdi, 10 minutu alderdi bakutzeko, eta gero bautzi olio beru dakaula, zabaldutzen dugu geldi, ezurrak kendu, eta lamina batzuk bautzirila, eta gero piper bat, puskatu gabe, porque puskatzen baldin bada erreiteu, eta pikatu itxen asko, eta gero ospina botatzen zeu, eta gero behai atazaion jugua, ospina eta piperran zea, eta bautzilana, berriz bota paela, sartaia, eta ligatzen da, eta ligatutzen denean lori egatzea saltza, eta botatzen zaio, eta hori da kristonearra jateko. Tolosatik Oriora txuletoia eman zen, eta Oriotik Tolosara bisigua. Hori. Egile esateko, hemen dozen parrilleroko oso ona dia, eta berez gaina alegre dia, eta oso ondo egiten den txuletak gupein hobeto, eta bakutza beria guk bisigua behai baino hobeto ingo seguru asko, eta alkarrekin oso laun ondia. Badakigu ez dela lehenengo aldia, Oriotik etortzen zaretela Tolosara bisugua prestatzea, ez da? Hirugarren aldia da gustu etortzea. Zer iruditzen zaizue hemen zerkausin gainen? Polita da, beran beste gauza da, baina hemen goran egualdi honakin da, olako togilik ez da inun, Oso guztua. Zenbat kilo prestatu dituzue? Gaur nitu bain, eguardian 50 pieza, 50 kilo. Gauen dala kompletodo, izango dira 120 bat bizigu. Gaur gaueako. Eta hau dana, 3 pertsonan artean sukaldatzen duzue? Bai, parril ditugu 3 parrillero, baina gero txinparta elkarteko asko botatzen jo, egitzen da. Zein izan da ferillako menua? Izan da esparragok, antxua, salazoien, tomatia egaluziakin, atunakin, bisigua bientzat, eta postria bezala bisigo zoitako arretxiki bat.